Asteburu honetan futbol zaleak zita interesgarria dute Asti futbol zelaian, zeren igandean arratsaldeko 6:30 Eibar eta Real Union aurrez aurre izango ditugu. Gipuzkoako talde ezagunak ditugu biak, eibartarra joan den urtean bigarren A mailatik bigarren B mailara jaisten zitzaizkigun, baina euren helburua berriro lehen bailen itzultzea da. Irungo Real Unionek berriz ordezkoa egin zuen, hau da bigarren B mailatik bigarren A mailara igotzea. Garbi dago beraz, aurre denboraldiko partida interesgarria ikusi ahal izango dugula zarauztar zaletuak. Bestalde, gogoan izan, aste honetan, Orion jolastu duela Zarauzko taldeak lagunonak eta bertako Oriokin batera, hiruko norgeagoka interesgarria. Zarauztarrak gainera garaipena lortu dute, zeren Oriokori bateta utzi irabazi zioten eta emaitza berbera lortzen zuten lagunonaken aurka. Garbi dago beraz, galtzaren mutilak goruntza datozkigula eta aurre denboraldi polita egin ondoren, denboraldi berriari gogoz ekingo diote lehen postuetan ahalik eta lehenbailen kokatzen hasteko.